Kezkantzen gaitu hitz handiz osatzen den retorika eta gobernu honen praktika politikoaren artean dagoen distantzia hori, ez? Gero eta agerikoagoa den distantzia hori. Gaur berriz ere entzun ditugu, Pradales lehendakariaren mezu on horiek, hitz on horiek, entzun ditugu bere asmo onak, entzun ditugu mezu baikorrak, eta ikusi dugu nola baita ere gogora ekarri duen Agirre lehendakaria, eta guk oso presente dakagu Agirre lehendakariak oso momentu historiko eta politiko konplikatuan gai izan zala, nola artikulatu zuen Frente Zabaleko gobernu bat, baina egia esan, Agirre lehendakariaren aipamen hori kenduta, ez da inolako nobedaderik egon gaur Pradales lehendakariaren lehen mezu horretan. Euskal Herria Bildutik konbentzitua gaude, gauza orain arte bezala gauzak eginez ez ditugula soluzionatuko eskuartean ditugun arazoak, retorika huts horiek albo batera utzi eta ausartak izateko momentua dela, herri honen etorkizuna gure esku, gure gain hartzeko momentua dela, eta horrek eskatzen duela bakoitzak dituen erantzunkizunak bere gain hartzea. Erantzukizun horiek ezin dira beste batzuen bizkar utzi, are gutxiago gazten bizkar utzi. 2025 urte honetan tokatuko zaigu eskuartean ditugun desafio eta erronkek tamainan aritzea tokatuko zaigu. Izan ere, etxebizitzarekin, soldatekin edo osakidetzaren gainberarekin ditugun arazo horiek eskatzen dituzte soluzio realak. Eta momentu honetan ikusten dugun bakarra da, irudia aldatzeko ariketa bat. 2025 erabakiorra izango da ikusteko ze gertatzen den osakidetzarekin, ze gertatzen den etxebizitzarekin, ze gertatzen den gazteen emantzipazioarekin, balantzea egiteko urtea izango delako. Eta Euskal Herria Bildutik ere balantze hori egingo dugu beti ere, politika publikoek herritarren beharrei ze mailatan erantzuten dioten neurtuaz. Eta 2025 urte honetan ikusiko da nola Euskal Herria Bildu den herri honetako alternatiba politikoa. Eta azkenik, balioan jarri nahi dugu gure herria asko aldentzen dela Madrideko politikagintza eta Espainiako politikagintzako zarata eta eraginkortasun eza horretatik. Eta ez danak ez gara berdinak, eta herri honek erakutsi dezake eta erakutsi behar du desberdinak garela. Nazio bat gara, eta 2025 izan behar du hori aitortzeko eta balioan jartzeko urtea. Horregatik hemendik gonbite bat denoi, jarri dezagun Euskal salbuespen hori herri hobe baten mesedetan. Urte berri on. Hala.